liburu honetan bildu nahi izan ditugu euskal ieslari politikoen bizipenak. Oso kolektibo zabala da ieslariena, herrialde desberdinetan, hamarkada desberdinetan, egoera eta baldintza oso desberdinetan biziraun duena, bizi dena oraindik ere. Eta bueno, aniztasun hori biltzeko saiakera bat da liburua. 2013an EIPkak euskal ieslari politikoen kolektiboak bide horri bat plazaratu zuen. Ieslarien gaia konpontzeko baldintzak edo eskaerak mahai gainean jarriz. Orduz geroztik egin zuen gizarteratze lan bat eta 2014tik goiti aukera genuen ieslario urratsa eman genuen sorterrietara itzultzeko. Ordutik 11 ieslari itzuli dire sorterrira, baina oraindik ere badira sorterrira libre itzuli ezin dutenak, 33 dira. 25 ieslari eta 8 deportatu. Orduan, bueno, egoerak oraindik hor dirau, oso baldintza eskasetan jarraitzen dute eta bueno, gaia hor dago, konpontzeko dago eta bueno, gure aldetik liburuak badu hortan ere ekarpen txiki bat egiteko borondatea edo asmoa. Itz joku moduko bat egin nahi izan dugu, aunitzetan aipatu izan delako mugaren bestaldean, ba hori da, ez? Lotu delako esaldi hori, ba ieslariekin eta ies egin dutenekin, eta gu aldiz beste zentzu bat eman diogu liburuan eta ezkutuko errealitate horren bestaldean dagoena agertu nahi izan dugu liburua, ba egoera hoietan daudenen bizipenen bidez. Eta, bueno, 11 arrazoi egon daitezke ies egitearen erabakiaren atzean, baina begibistakoa da torturaren osagaiak, ba, bueno, jokatu duela paper garrantzitsu bat erabaki horretan, ez? Liburuaren estruktura dagokionez, ba, ez da kronologikoki antolatua dagoen liburu bat, baizik eta ardatza, erraten alda, ardatza dela ies egiten duzunean, ba, hasten den bidea eta parean agertzen zaizkizu bidegurutzeak, atakak eta hartu beharreko erabakiak, bai. Bistan denez, bide hori hasten da ies egiteko erabaki hartzen duzunean eta gibelean uzten dituzu gauza unitz, aintzinean agertzen zaizkizu beste bidegurutze batzuk eta bidegurutze guzti horiek dira, ba, liburuan aurrera egiten dutenak, ez? Eta kasu batzuetan, ba, bide hori izten da sorterrira itzultzerakoan, ez? Zoritzarrez, ieslari guztiek ez dute aukera oraindik sorterrira itzultzeko, baina kasu batzuetan bai, eta horiek bizipenak ere, ba, jaso ditugu, zeren sorterrira ies egitea zerotik hasten den bide bada, baina sorterrira itzultzea ere, ba, nolabait berriz zerotik hastea suposatzen du, ez? Eta horren inguruko bizipenak da biltzen direnak hemen.